Arratsaldeon Jaun Andreok, hauteskunde kanpainako elkarrizketak Euskal Telebistan, gaur lehenengo elkarrizketatua Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen kongresurako zerrendagaia, hautagaia Bizkaian. Gorrotxategi Andrea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zeintzu dira Elkarrekin Podemosen lorpen nagusiak hiru urte hauetan azken legealdian? Bueno, nik uste Podemosek nahiko ondo utzi duela bere firma. Batez ere, kongresuan, senadun ez dugu hainbestinoko aukeraik izan, baina kongresuan bai lege oso garrantzitsu jarri dugu. Egia esan, egia da, gero mailak batez ere ez digula utzi, kongresuko mailak hori guzti hori aurrera taratzen, baina arlo sozial garrantzitsunetan Podemosek, Unidas Podemosek, bere lege proposamenak ondo jarri ditu. Beraz, nik uste, arle hortan, bada utzi dugula marka. Ze lege azpimarratuko zenituzkezu? Lege, babitu, azkenengo egun hauetan oso asko hitz egiten da eutanasiari buruz. Ba, eutanasiaren legeak guk jarri gendun, martxan, sartu gendun, eta horra adibidez, PSOEk aurka bozkatu zuen, bueno, zuen tramitatzen utzi, berak esaten zuen, alderdiak esaten zuen, oraindik gizartea zegoela prest olako eztabaida bati aurre egiteko. Gero handiek utxira, berak bere lege propioa tarteratu zuen, orduan bazirudin gehiago zala oportunidade kontu bat beste bat baino, baina adibidez hori eta gainera lege bat adostutakoa hortan lanean aritzen diren mugimenduekin eta hori lege hori adibidez, baino beste asko ere tarteratu izan ditugu. Podemosen, Unidas Podemosen lana beraz pentsaliteke azkeneko legealdi honetan alderdi sozialistaren kontrapisu egitea izan dela? Azkenengo egun hauetan, azkeneko gobernuan. Beratzilabete hauetan. Kontrapisu baino gehiago nik esango nuke bultzatzaile. Horregon garatzetik. Bultzaka zezen baten modura rakartuta eta bultzaka ipurditik gauzak ataratzeko. Horretan ibili gara, batez ere. PSOEk bildurra undia dauka gauzak egiteko. Ez da deziditzen. Badirudi esanetan mezu batzuk bidaltzen dituela, baino gero egiteko orduan bildurra ematen dio, oso baldintzatua dagoelako beste ideologiaz kanpo dauzen gauzen gatik, eta gu aritu gara hor bultzatzen gauzak aurrera ataratzeko. Eta legealdi berrira, azpimarratuko zenituzken hiru lehentasunak, Unidas Podemosenak, zeintzuk lirateke? Urrengorako esaten duzu, bueno, babitu. Lehentasunak egizan, guk esaten diogu, honi, hauteskunde hauei esaten diogu konstituziogileak izango direla, materialki. Zergatik, ba, estatu batek dituen erronka nagusiak hor erabakitzeko daudelako. Eta orduan, estatu eredua nolako izango den eta nolako funtzionatuko duen eskubide oinarrizko aldetik, ekonomiaren aldetik, eta lurralde antolaketa aldetik, hainbat, estatu batek dauzkan, konstituzio batean jasotzen diren hainbat gauzatan, hauteskunde hauek, edo hauetatik irtengo den gobernua, erabaki horra izango da zentzu horretan. Beraz, erronka bat baino gehiago dauka. Aipatu izkia, zuen lege asmorik garrantzitsuenak, hortaz? Lege asmoak, bitu, alde soziala haina utzita egondan aspaldiko hauetan, hori heldu nahi diogu, eta behiratzen baldin badiogu, enpleguari adibidez. Gukor, badago bi ardatz ekonomian garrantzirik eman ezaiona. Eta gu bi ardatz horiek hartu nahi ditugu eta bihurtu nahi ditugu ekonomia eredu berri bat egiteko modukoak. Zeintzuk dira, adibidez, feminismoa eta ekologismoa. Feminismoari ikusten baldin badiogu, gure egitasmoa izango litzateke, zaintza lanetan ibili diren emakume guzti horiek eta zaintza lanak ikusi ez diren guzti horiek sartu egin ditugu lan merkatuan eta asalariatu bezala, ez da? Lata merkatu produktiboan sartu egin dituzke. Eta ekologismoaren aldetik, badakigu transizio energetikoa beste produkzio modu bat egin beharko dugula, sortu beharko dugula, eta hori erabili oportunidade bezala, energia enpresa publiko bat eginez eta beste olako neurri batzuk hartuz, enplegua sortzeko. Eta hor badaude bi oso garrantzitsu enplegua sortzeko. Adibidez. Pentsioak adibidez. Eta beste gai bat izpide hartuta. Zerren arabera birdalorizatu behar dira pentsio horiek?
zer dela eta... Zeren arabera, kapilaren arabera, ze indizen arabera? Ba, hori da, bai, IPC-aren arabera, urtero, eta gainera legez, hori bermatutako gauza bat izan barko litzateke. Bitugu hor pensioetan oso pensionistekin bat egin dugu bere mugimenduetan eta bere eskaritan, eta beraiek eskatzen dituztenak, ba, horik dira, IPC-arekin batera, igoerak erabakitzea, eta gainera legez, bestela ez dago bermerik legez jasotzen ez baldin bada. Etxebizitzaren arazan zuek alokairua sostatu nahi duzue, baina zeinen etxeak alokatu nahi dituzue? Etxeak asko daude, etxe asko dago, etxe gehiago dago okupatuak daudenak baino, etxe faltaik ez dago. Gertatzen dena da, enbeto Espainian eta Euskadin ez dara, ez da inoiz egin bizitza politika bat. Hemen beti etxe bizitza izan da, merkatuan sortu izan da balore bat, beste balore bat, eta elementu ekonomiko, merkatuzko elementu bezala baino ez du funtzionatu etxe bizitzak. Guk nahiko genduke, etxe bizitza politika batekin. Beste neurri batzuen batzutaz aparte, adibidez, etxe bizitza parke publiko bat eginez. Baina, oraindik utzi dauden etxeekin zer egingo zenukete? Etxe bizitza berriak egin gabe, dauden egin zer egingo zenukete? Abitu, badaude etxe bizitza utxik dauden asko, eta lehen hemen Euskadin bazegoen politika bat etxe horiek bete alizateko, orduan, eldorretatik sustatu egin behar da, utxik dauden etxe bizitza horiek alokairuan jartzea. Eta horretarako, jabedun txiki buruz hitz egiten dugunean, bermatu egin behar diegu bere interesak eta bere ondasuna mantenduko dela eta ez duela galduko. Eta gero, hor, pensatzen baldin badugu, gran tenedore horietan ez da, bankuak eta horrelakoetan, horiei beste neurri gogorra batzuk ezarri beharko zaie. Herritarrei galdetzea arazo izan liteke sekula, referendumei buruz ari naiz. Referendum lurraldetarra, zaren dezu? Referenduma, lurraldetasunari buruz galdira asko hitz egiten da horri buruz, baina galdetzea herritarrei kalterako da? Inoiz ez. Ezin daiteke kalterako izan. Beitu hori, iraultza frantxesan, akorraz, oindela urte asko, zergatik esan demokrazia zerri gara jartan, bildurra zutelako, botoretsuek bildurra jendeak agian gauza harrarok erabakiko zituela. Jendea ez da tuntua. Eta inoiz ez aio euki behar bildurrik herriari. Edo zin gauza, herriari galetu bat zaio, batez ere, botere politikoa existitzen dalin bada, zerbitzurako dalako. Orduan, zerbitu behar zaio bere interesi. Hortaz, Kataluniak, Euskal Herriak, adostu lezake galdeketa bat bere lurraldetasunaren inguruan, nazio izaren inguruan, Espainiari. Bai. Iglesiasek atzo kezka azaldu zuen Eibarko ekitaldian alderdi sozialistak eta Ciudadanosek bat egin lezaketelako. Zuk alderdi sozialista eskuinetik ala ezkerretik ikusten duzu gertuago? Bitu, alderdi sozialistak daukan arazoa da, arima asko dauzkala bere barruan. Orduan, batzutan bat gailentzen dela, beste batzutan beste bat. Nik ez dut esango alderdi sozialistaren barruan danak eskuintiak direnik edo horre gauza desberdin asko dago. Baina oso baldintzatuta dago kanpo elementuen gatik. Orduan, alderdi sozialistak argi esan du, nahiz eta batzuk ez duten esaten, eta gutxiago Euskadin gainera, baina alderdi sozialistak gogoa dauka, eta bere gain baldintzatzen duen indarrek gainera, gogoa daukate horretara bultzatzeko, gogoa dauka Ciudadanosekin paktu egiteko, gobernurako paktu egiteko. Beraintzat askoz ere komodoagoa dalako. Gurekin egiten baldin badute paktua, behartuta daudelako, bere konfort ere murretatik irtetzeko. Eta Ciudadanosekin gelditzen baldin bada askoz ere lasaiago eta errezago gobernatuko luke. Orduan hori da benetan arrisku batago eta erronka bata hori gerta ez dadin lan egitea. Bestalde, mitin horretan errepublika zere hitz egin zuen, Pablo Iglesiasek, utopia da, Espainiar Estatuaren errepublika? Ez, baina gainera bitu errepublikara iguruz ez egiten denean, ez da bakarrik errepublika, errepublikanismoa da. Errepublika hitzak, bai, referentzia bat ematen digu, ez da, eta da, estatu buruan norri izango dan, monarka bat edo presidente, herriak aukeratzen duen presidente bat. Hori gauza bat da, baina errepublikanismoa hori baina asko zer gehiago da. Republikanismoa da balore etika politiko bat islatzen duen baloreak dira. Hain zuzen ere herriaren borondatea botere politikoan islatzea, zabaltzea, maitasuna,
parte hartze, guztien parte hartzea. Eta berdintasuna, askatasuna, anaitasuna. Eta republikanismoaren balore horietan, alderri sozialista ez nahi du lagun elkarrekin Podemosek? Nahi duen lagun, nahi ditugun lagun, noski. Hori da gure errepublikanismoa guk bandera bezala hartzen dugu, esan zegoen, eta bandera horretara zenbait eta jende gehien hurbildu hobeto. Eta ze marra gorri ezarriko dizkio zentzu horretan Sánchezi, elkarrekin Podemosek? Marra gorriak. Ez dago marra gorririk. Nik uste marra gorriak baino gehiago da alde propositiboagoa daukagu marra gorriak baino. Orduan, nik uste dut oso argi esan dugula zintzu diren gure helburuak eta gure asmoak. Nik uste dut jende guztiak dakizkila. Eta hor ez dagoela zalantzari gainera zertan arituko garen, gaine irmo eta indartxu gure asmo horiek aurrera tratzeko. Oan, marra gorriak baino, esaten dizut, gu propositiboki lan egiten dugu. Marra gorririk ez dago, pentsatzen dut, balizko investidura batean, Sánchezen balizko investidura batean, zerbait eskatuko duzuela, zer da lehenengo eskatuko diozuena presidente berriari? Noski, bueno, berreskuratzea, gure erronkarik importantena da berreskuratzea ongizatezko estatua eta aportuta guztizera bat aportuta dagoen estatu soziala. Zerbitzu publikoak eta eskubide sozialak azken batean. Guk uste dugu hortik abiatu behar garela eta hortik abiatu eta gero beste gauza batzuk ere zindira uko egin beste eskari batzuei. Baina lehenengo pausua eta gainera beste guztientzat ate bezala funtzionatuko lukena eskubide sozialak berreskuratzea eta areagotzea izan dutzateko. Hausnarketa deskatu nahi nizuke bestalde atzo errenterian gertatu zenaren inguruan, edo larun batean Bilbon eta Donostian boxen kampaina garaiko edo giroko ekitalioaren inguruan gertatu zenaren bueltan. Bai, bitu, egia esan penagarre, bitu, alde batetik nik esango nuke, ezin zaio inoi ukatu bere hitza. Bai, orduan, Ciudadanosek nahi baldin badu bere egitasmoa zabaldu errenterian utzi egin behar zaio. Egia da, hori esan da, badaude lagero beste egoera batzuk asko tensionatzen dutena giroa. Eta errenterian urtero, apirilaren 14an egiten da ibilaldi bat. Eta aurten, adibidez, ekintza politiko hori izala eta ibilaldi hori ezin izan da egin, eta gainera poliziak ukatu egin du ibilaldi hori egitea. Horrelakotan, egia da, errespetatu egin behar dela, eta egia da ere bai horrelako tensio puntuak sortzea ez dela batere komenigarria. Provokazio izan zela esango zenuke? Nik provokazio argia ikusten dut boxen kasuan adibidez, hor bai. Eta hori da gainera bere modus operandia, provokazio. Elkarrekin Podemos, hirurehun eta hogeita hamar mila bozka lortu zituen, 2016 orain zen inkestak begiratzen baldin badugu, orokorrean inkestak begiratzen baldin baditugu, ez dirudi maila berere izteko moduan izango denik, hauteskundeek esango dute, baina. Zuek inkesta horietan guztietan, hain negatiboak diren horietan, argi printzarek ikusten duzuen nonbait? Dana dala, inkesta guzti horiek badaukatu horre margen bat, ez da, akatxe margen bat, eta begiratzen baldin badizu margen horre, azkenean, hain, galtzaile izan gaitezke irabazle bezala. Margen errorea eta dauden diferentziak oso eremu berdinean jokatzen dute. Gertatzen dana da, kontatzeko orduan, zer nahiago doan azpimarratu, ez da, beko partea, oda galtzailearen partea, ala irabazlearen partea. Azkenean, guk egin behar duguna da, kampaina honetan saiatu, ia medioek laguntzen diguten benetan erakusten gure asmoa eta gure aurpegiak, askotan ez daia ikusi eta. Eta guk egin behar duguna da, gure mezua zabaldu eta saiatu helarazten, hori mezu hori, eta nik uste du gainera, nik komentzitutan nago, mezua heltzen baldin bada, irabazle esango garela. Euskal Telebistan baintza baukazu, ez zuen tartea, zortza ez zuen tartea bestalde. Egia da. Ez zuen ustez Euskal Agendarik bada? Euskal Agenda, bai, agenda klase askotakoa da, eta Euskal Agenda noski. Baina Euskal Agendak badauka intersekzio hor alde oso importantea da, importantea Madrilen erabakitzen dana.
estatuko instituzioetan erakundetan erabakitzen dena. Orduan, Madrileko erakundeetan erabakitzen diren hainbat eta hainbat neurri eta lege Euskal Agendaren eragin zuzena daukate. Eta talde parlamentarioa eskatuko luke, elkarrekin Podemosek, Podemos, Unidas Podemosen barruan Euskal Agenda hori gehiago biztarazteko, izango da noski, talde parlamentario propio. Noski, zenbait eta indartsuagoa izan gaina. Bueno, edozein kasutan ezautzen gara, bai? Talde parlamentarioan, Podemos, elkarrekin Podemosen talde parlamentarioan ez da lehenengo aldia lan egiten dugula. Eta orain arte badakigu gure proposamenak, mendik datozen, Madrilera eramaten ditugun proposamenak kontuan hartzen direla eta ondo babestuak daudela. Eta hori esan da, zenbait eta garrantzitsuagoa izan hemendik doan taldea Madrilera, ordun eta impronta zilurik sakonagoa utziko dugu gure talde parlamentarioaren barruan. Baina, zuen ahots propioa talde parlamentario moduan izango duzue Madrilen, ala ez hori negoziagarri da, ala ez da negoziagarri estatu mailako aldardiarekin. Egizan hori ez du hitzegin, baina gainera hori de facto ere funtzionatzen duen gauza bat. Eta gaur de facto ere horrek funtzionatzen du. Suertea daukagu oso talde kompaktua gara, eta guk badaukagu gure pixuan Madrilen. Talde kompaktua zarete, baina disiplina boturik badazuenean, zari zenbait gairen inguruan, eta Euskal Herria dagozion gaien inguruan disiplina botua errespetatu beharra daukazua, ala askeak zarete nahi duzuena bozkatzeko. Ez zainiz planteatu hori araz hori. Orduan ezin dizut esan, nik uste testala planteatuko gainera. Nire esan, marra gorriak baleude eta lakoak aurretik jakingo ginotzeke eta ez dire existitzen marra gorririk. Nahiko, bai, harmonian dihoa. Agusti galdetzen dizu, kanpaina garaian badagoelako borroka bat Euskal Herria Jeltzalearen, Euskal Herria Bilduren artean, ean norko beto defendatuko Euskal Herriaren interesak, Euskal Agenda hori norko beto defendatuko. Horre, elkarrekin Podemosek, ze paper jokatzen du, nondago? Nondago, bai, bitu. Azkenean, lehen esaten dizuna, Madrilen gauza asko erabakitzen dira, garrantzitsuak direnak, Euskal Gizartearen zat horregatik daude, Bildu eta PNV ere jota hango Madrileko parlamentuan. Danok oso argi daukagu Madrilen hainbat gauza erabakitzen direla, hemen eragina dutela. Nola defenditzen da hobeto hori? Ba, 70 edo gehiagoko talde batekin, ala 5 kideko osatzen duten talde batekin. Nik uste dut, gainera beste kontu batago eta Euskadiko gizarteak oso harri adierazi du, nahi duela Espainian gobernu bat egon dadin, zeinean Podemos egongo den. Eta Euskal gizarteak Podemos egon dadin nahi baldin badu, ba, aukerareko berena da, Podemos talde parlamentarioa indartzea, oda. Nik uste dut agendari begira, ez bakarri gai konkretuetan, baizik eta asmo orokor horretan, Euskal jendeak nahi baldin badu Podemos egotea gobernuan, Euskal jendeak Podemos bozkatu beharko luke, ahalbidetzeko hori talde parlamentario hori aldik eta undiena dela eta posibilitate gehiago daukala gobernuan sartzeko. Bai edo ez erantzun beharreko galdera batzuekin amaitu nahi duke elkarrizketa, ondo behir itzozu. Haurdunaldi subrogatua, bai ala ez? Ez. Abortuaren egungo legea aldatu beharko litzateke? Atzera joteko ez da pausurik ez dare. Pentsio pribatuei pizgarri fiskalak kendu bertzaizkia? Bai. Enpresek zerga gehiago ordaindu beharko lituzkete? Bai, ordaintzen ez dutenak, bai. Hezkuntza kontzertatua bertan bera utzi behar da, edo sistema hori berrikusi behar da? Bertan bera ez, baina berrikusi, bai, sakona. Eskoletan zure ustez, konstituzioari buruzko ikasgai bat behar da? Konstituzioa deitu jozu, edo beste modu batera deitu jozu, baina bai. Feminismoa eta berdintasuna zure ustez sinonimo dira? Bai. Larriki gaixo den presoak aske utzi behar dira? Noski. Gizarte segurantzaren kudaketaren transferentzia, bai ala ez? Ba, prinsipioz, bai, noski. Konstituzioaren berritzea bultzatuko zenuke? Bai, beitu, konstituzioa gaur egun ez dago indarrean, ez da existitzen konstituziorik, beraz, bai. Gutxieneko soldata zenbatean? Gure asmoa da, legegintzaldia bukatzen denerako 1.200 eurotan jartzea. Eta bukatzeko badakizu zenbat diru gastatuko duzuen kanpainan? Ez,
Esan dezakedan hori bai da, bankoei ez da euro badere ez diegula eskatuko. Diru guztia gure poltsikotatik, jendearen poltsikotatik ateratako dirua da. Ba, Mirengo Errotxategi, Elkarrekin Podemosen Bizkaiko Kongresurako hautagaia, eskerrik asko Euskal Telebistari eskaini izango tarte honengatik eta zorte hon. Eskerrik asko.